Kaixo eta ongi etorri ekoteknologia industrialen gradua ezagutzeko aukera honetara. Ni Angel Gaio naiz, gradu honetako irakaslea, eta ondorengo minututan gure instalakuntzak erakutziko dizkizut. Bide batez, bertan lantzen ditugun proiektuak ulertzeko aukera ere izango duzu. Gure graduaren helburu nagusia, edozein produktu fabrikatzen ikastea da. Gainera, ez dugu edonola egin nahi, baizik eta modu jasangarri batean. Material, errekurtso eta energia gutxi erabili nahi dugu. Eta baliabide horiek ere jasangarriak izan daitezela. Horregatik, laborategiak eta tailerrak oso garrantzitsuak dira guretzat. Bi taldetan banatzen ditugu laborategiak. Batzuk txuriak deitzen ditugu. Hemen, eremu garbi eta kontrolatu batean, zehaztasun handiko lanak garatzen ditugu. Adibidez, materialen propietateak aztertzen ditugu, entseguak egiten dira, beraien konportamendua aztertu, eta bar. Gainera, 3D inpresio bidez hainbat produktu sortzen ditugu, eta material oso ezberdinen portaera ulertu, aztertu eta probatzen da. Horrelakoak dira baita kimikako laborategia edota mikroskopia laborategia. Beste alde batetik, potentzia gehiago eskatzen duten makinak dauzkagu. Hemen ere, prozesu klasikoak daude, adibidez, tornoa edota fresa, eta beste batzuk aurreratuagoak, adibidez, programatutako mekanizazioa. Teknologiak tartekatzen dira. Klasikoen artean, ikasleek beraien kabuz piezak funditzeko aukera daukate. Aldi berean, material konpositeak erabiliz, produktu berritzaileak egiteko aukera ere badute. Inguruko enpresek erabiltzen dituzten teknologia berdin-berdinak dauzkate eskura ikasleek. Eta hau guztia, modu jasangarri batean. Material garbiak erabiltzen ditugu, energia aurrezten ikasten dugu, edota plastikoa berziklatzen duen makina bat sortzen, adibidez. Ikusi duzuen moduan, kampus moderno honek aukera anitz eskaintzen digu enpresek behar duten horretarako prestatzeko. Eta etorkizunak eskatuko diguna ikasteko eta garatzeko. Zure burua prestatzeko behar duzun guztia aurkituko duzu hemen, eta esperientzia polit bat bizitzeko aukera izango duzu.